musika zuzenean telebista saioa Bilbora etorri da gaurkoan. Gari musikariekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duen zuzeneko diskoa gertutik ezagutzeko. 27 urte dira bakarkako bidean hasi zenetik, eta dagoeneko disko piloa pilatu ditu, horietako azkena zuzenean. Gaur gurean, Gari zuzenean. Naiz horriak erdizintzili daue eta erra bainien urratu den aurpegidan barta borrian zubia gora zutitzen ziren barmuzeak ontziantzat lan esalduna horbalazioa eta biharko baino beltzat. Aupa Gari. Kaixo, atzaldun. Hemen elkartu gara hitz egiteko berriki argitaratu duzun zuzeneko disko bat, Gari eta Maldan Bera, zuzenean 2022 zenean kaleratu da. Disko hau eskuratzen duenak topatuko du gaur egun Gari denaren erreflejo argi bat, gaur egun Gari denaren argazki bat. Bai, bueno, asmoa hasiera batean, ez, 27 urte hori errepaso bat egitea, nun gehien bat eta oinarri bezala hartua, erabiltzen dugun sonoritatea, azkenen urteagoetan landu dugun sonoritatea, ardatz izatea, nagusi izatea eta lerreburu izatea, ez? Hori izan da helburu nagusiena. 27 urteko ibilbidea, ba, nahita nahi ez eskatzen dizu olako lan eta gogoeta importante bat. Importantea izan da gehien bat aukera hori izatea. Ez, retrovisoreari kasu egin eta atzerako begirada horretan, ez, ikusi zen nolako ibilbidea eman dugun baita ere, ez, eta hortik azaldu den argazkia ba publikoari eskaintzea. Zuzeneko diskoa grabatzeko lau grabaketa ezberdin burutitu zuen, Lazkaon, Bergaran, Getxon eta Bilboko Arriaga antzokian, eta kontzertuetatik atera da zuzenean 2022 izeneko disko hau. Gaur egun teknika digitalak erreste dizu olako proiektu bat gauzatzerakoan alderatuta 80-hamarkadetan edo beste hamarka batzuetan, ez? Botoi gorriak alako zirrara bildurra eta beste hainbat emozio sortzen ditu, ez? Orduan aukera izaten nahi genuen, bueno, ba, holako biratxo bat prestatu. Guretzat importantea zen Arriagan egitea. Importantea zen baita ere holako, ez dakit, ba, musika berri bezalako areto handi batean baita ere, baina oso importantea da, nik uste, importanteagoa kaso baita ere, herri txikietara hurbiltzea. Ez, Lazkao, Bergara, olako areto bereziak, nun publikoaren emozioak eta berotasun hori baitare nolabait produktuari edo kantei baitare olako ba, envoltorio polit bat emateko. Eta hori esan dizuena, teknikak eman digu aukera hori eta konturatu gea gainea oso esperientzia lanaldetik, ez, izan dela oso erosoa. Eta ez digula olako tensio punturik ekarri. Bai, aber, somatu dugu lau kontzertu hauetan olako erantzun oso positibo bat. Noski, jendeak aurrezea bazekin zuzeneko diskoaren grabaketaren parte izango zirela, eta horrek ere nik uste bultzatzen duela baita ere publikoari olako erantzun beroago bat edo azaltzen, ez? Egiera baita ere hor somatzen dirala aldaketak Gipuzku eta Bizkaiarekin. Ez? Dira publiko oso ezberdinak, erantzunak dira oso ezberdinak, ez? Eta hori ere somatu dugu. Baina gehien bat nik uste gola orokorrean guretzat izan da esperientzi zoragarri bat, talde, esan nahi, talde laneko proiektu horretan guztiok disfrutatu dugu pila bat, eta hori baita ere oinarrizko gauza bat da proiektu honetan. Eta oso ondo pasa dugu, oso gustora izan gea, eta guretzat importantena esango nuke esaldi batean izan dela
aziketa prozesuan, ez, barne garela, eta honek ere eman digula ba, beste aurrerako pauso importante bat. Amets, zatoz jadan igana. Zatoz jadan igana, kolore jantzia zatoz nigana, nigana, beldurri gabe nigana. Zui harriak daude bideak, zui harriak era ilusioak, bein eta berriz ari naizuta. Diskoa Amets kantarekin abiatzen da, zure musika bidean kantu esanguratsu bat, eta oker ez banago sortu zenuen lehenengo kanta bakarkako bide honetan. Ertzainak desagertu ondoren hori izan zen, idatzi nuen lehenengo kanta. Eta desesperaziotik idatzitako kanta bat da. Nik uste ibilbide horretan, ez da gizien bat kantu zartu ditugun azken, amasei edo, ez, ikusten da baitare nola baiteko nota autobiografiko bat. Ez, desesperazioak, infernuko zuloak, putzuak, lokatzak, eta esperantzak, ilusioak, argiak, bueno, guzti hori osatzen dute nire ibilbidea eta nire bizitza. Bizi izan ditut eta aukera hori izan dut beste garai batzuetan goi mailan izateko, hainbat esparrutan referente izateko. Esan dezaket guzti hori ez nuela gaztean nintzelako eta beste hainbat aitzaki tartean direlako, ez nuela bat ere ondo bizi izan. Eta arez gerozti proiektura amaitu ondoren bakarkako ibilbidean naiz eta ba, proba errore asko izan. Ez, nik uste argi azaltzen dudala baitare musika dela gehien bat oinarria. Ez, nire irudia, nire jarrerak eta nire tontakeriak baztertuta dare. Eta pixua hor datza, ez, musikan. Esango nuke badela, koherentzi bat lehen diskotik gaur egun lantzen ari zaren musikara, garapen bat badago noski, baina koherentzi bat ere, ez, bizka bat bide beretik jarritu izan duzu, garaian garaiko aldaketekin eta norabideekin, gaur egun adibidez disko ilunagoak egiten, argizpiekin beti ere, musika modernoa, baita sinteak eta horrelako eraginak ere barnatu izan dituzu azken urteetan ere kantuetan, baino esan bezala, bado nola egiteko lotura bat, ba, lehenengo diskoko garitik, estudioak azken diskoa duzun garira. Ba, ez dakit, hori eskertzen da entzutea, baino ez dakit, nik nire begira da, barneko da, eta ez dakit. Musikalki beti izan dut, olako jarrera hori, baina hori gaztetatik Legazpin sortu genduen baita ere zipertaldea alas izan zen baita ere. Ez oso inkietoa naiz, da bueno, ba, horren arabera, ez, eta gero musika asko maite dut, eta bueno, ba, hor dauden tendentziak, ez, nolabait baita ere, ba, bueno, eure pisua izaten dute, baina nik uste importanteagoa dela kaso sortzea hemen bertan, inguruan, sare txiki bat. Nik uste ofizioa lantzeko oso importantea izan dela. Eta importantea izan da, ikusten baldin badzu gaur egungo eta azkeneko urte hauetan erabili dugun formatua zuzenean, da formatu oso zabala, ez, nolabait erabiltzen ditugu ba, instrumentu asko eta aldatzen goaz, ez, ematen digulako baita ere horrek aukera bat, bestela behar duzu teknologia. Teknologiak irain bat urte ibilitakoa geha, ez, eta play horri, botoi horri sakatzea eta gero amaitzeak, ez, zure inerrekin eta esperientzia bezala oso ondo egon zen, baino nei musikari bezala eta guri musikari bezala ez digu gehiegi ematen.
Ez, naiz da aparato digitalak erabili, importantea da guretzat guztiz sonoritate horiek organikoak izatea. Gu geu jotzea, ez? Gu geu sortzea hor dinamikak, ez? Eta hori izan da azken urteetan gehien landu deguna. Bakoitzarekin atarrelako irrifar baten gainean Ermalko etan usurrofeatzen zure behiradarekin Bizi pozaz mozgortzen Zure besarkada bakoitzen bizi zera geratuko naiz Bara eta beran oalako pozik triste indartxu guzti hori naizelako Aipatu duzu sariaren garrantzia eta bidorretan maldan bera taldea albon izatea zuretzako importante izan da azkeneko urteetan Talde kide batzuk aldatu dira denborarekin, baina gaur egun dituzunak aipatu itzazu. Ba, hasteko orain dela 15 bat urte edo osatu nolako proiektu bat Miguel Moyanorekin, gitarristarekin. Ibili ginen hainbat urteetan bikote moduan baita ere, Aitor Oinederrarekin, Aitor Oinederrak bere bisualak eta zuzenean prestatzen zituen eta hirukote moduan ibili ginen hainbat urteetan eta gero bikote moduan baita ere, ez? Herri-zerri, ba, hainbat gauz probatuz eta sortuz eta gehien bat ideia bat edo ideia baten atzetik. Handik urte batzuetara lortu gendun talde lehenengo maldan bera sortzea, Nacho Beltranekin eta Oier Aldekoarekin. Sartu genitxun ja teklatuak, baino hori teklatuak bai gitarristak bere setean teklatu batekin eta Oier bajista moduan baita ere teklatuarekin. Nacho utzi zigun, sartu zen Alex bateria, Alex Alonso, eta horrekin beste urrez bat eman dugu gehien bat, ba, baita ere berak, disparoak eta hainbat gauz, ba, beste sonoritate digitalekin edo ez, baita ere erabiliz, ba, beste sonoridade batzuk eta beste pasarte musikal batzuk ere, ez, sortzeko nahiarekin. Eta horiek izan dira zuzenean, bueno, horiek osatzen dute maldan bera taldea zuzenekoetan. Eta bai soinu teknikari Unai Mimenza, importantea, eta argi teknikan John Luman. Eta, bueno, esan dezakegu talde lana eta famili txiki bat gehala. Esango nuke eta irakurri dut bira aurkezteko elkarrizketetan, nunbait, zure musika bideo osoan, inoiz etzerala geratu konten zure ahotsarekin inongo diskotan? Usteet ez naizela bakarra. Ez. Ba, hori normala da. Ba, inor ez dago gustora, ez, bere ahotsa grabatu entzutegunen. Nire kasuan ere ez. Baina hor jasartzen gehan beste esparru batean ez da bakarri musikala, ez. Komplejo mundu horretan. Ez. Nik uste abeslari batek, hasten denen behar duna da konfiantza ikaragarria izatea beregan. Eta konfiantza ikaragarria sentitzea bere ingurukoekin. Ez, zergatik, ze oso instrumento bat jotzea oso horreza da, ni txikitan piano ikasin. Ez, jartzen zea pianoa, da jotzezu, eta sonoritatea pianoaren, da, bai, gero dago zure intentzioa, ez? Baino abesterakoan ez, abesterakoan hemen dago instrumentoa. Eta gauz bada, nola entzuteten nik ahotsa hemen barruan, edo nola entzuten dut nire ahotsa kanpoti datorren. Ez, hor sortzen da talka bat. Ez, eta horretan, inseguridadeak azalean geratzen dira. Eta hor duen behar dezu prozesu bat ikasteko, eta onartzeko zeurea dan instrumentua. Ni prozesu horretan, ez naiz bat ere fina izan. Esan nahi de, zergatia oso garri dago, nire ibilbidea izan dalako oso komplejua. Ez dut izan bide
estable bat, ez? Eta orduan oso komplikatua da zure ofizioa garatzea. Zorionez, azkenengo 20 urte hauetan erabat aldatu dira gauzak, ez, nire bizitzan, eta beste ahalmen batzuk azaldu dira, beste intentzio batzuk ere bai, eta beste laguntasun batzuk. Eta orduan, bueno, uste dut ahotsean, ez, hartzen baldin baduzu lehenengo diskoa, edo areta gehiago joten baldin bazea ertzainaren kantetara, eta ikusten baldin baduzu gaur egungo ahotsa nun dagoen, ez, ikusten da baita ere olako garapen bat. Eta zuzeneko diskonekin arantza hori kenduko duzularen asmoa o susmoa duzu, bai, edo bai, aurrera begira entzundakoan berdin gertatuko zaizu. Ez, a ber, beti izango dira gauz batzu, baina ez, orokorra ez dauket ja arazorik. Bai, ez, azkenengo urte hauetan, no, nik uste horretan, ofizioa da hitza, ez, ofizioak ematen dizu, ez, kontutan hartu guk astero entzaiatzen degula. Ez, ja, astero elkartzen geha, eta lan propioa egiten dugu, ensaiotan ez da atzalde pasa. Baizik eta ez, zentratuak gaude gure lanean, eta orduan horrek ematen dizu, ba hori, ofizioa da hitza. Nola uste duzu izan adula, nire beldurrak argiaten dizkitza lantzak eta zurra. Minez, eltzen az diren pozak, nire sutarako egurrak, agurrak eta lastanak, goxoagoak dia, memoriaren apurrak. Udazkenean orbela eta neguan ezkurra. Lehen aipatu dugu diskoa lau lekutan grabatua izan dela, eta lauak antzoki formatuko aretoak izan dira. Gaur egun ere kontzertu gehienak jendea eserita ematen duzu. Erabaki bat da, autu bat, edo pixka bat gaur egun lantzen ari zaren musikarentzako gune egokiagoak direla. Musikak ere behar du bere lekua. Urteak eman nituen frontoietan jotzen. Ez? Eta hori da olako losa handi bat, ez? Hori zama ikaragarria da. Ez? Eta noski, ba, antzokietan beste aukera bat, ez du zure zuzenekoa, zure produktua, zure kantak, ez, nola aurkezteko modu egokiena dela, nik uste. Eta sortzen dira, hor, magiak sortzen dira, ez, eta jo, nik horren atzetik nabil. Ez da, importantena da hor hurbiltasun hori lortzea, publikoarekin hurbiltasun hori lortzea. Nator baitare beste aldetik, beste espaloitik, esan nahi dut, laroi hamarkadan, estenara iritzen igotzen ginenean, arerioa parean zegoen, publikoa zen gure etxaia. Guk ez genion publikoari ezer ematen. Zan nahi dut, gure jarrera zen publikoa hor dugu eta guazen hau bega martxan jartzea. Ez, guten ginen gure egitea eta nolabait esaten kiosten por el culo. Gauzak erabata aldatu dira niregan, esan nahi dut, nioain niretzat importantena da, ez, sortzen dugun magia, bueno, musika hori, sonoritate hori, kanta horiek, ez, bai hitzaldetik eta bai musikalki, ez, hor aurrean daudenekin elkarrezketa bat lortzea. Diskonek etenaldi txiki bat izango du, ertzainaken biramaiera, agur kontzertuiek eskaintzeko, imaginatzen du, zentzu handi batean, klabi jaldatzea dela ere, ez, beste jotzeko modu bat, beste taularatzeko modu bat, beste jarrera bat agertoki gainean. Dana, aldatzen da, dana. Ez da gazer ikusirik. Dira bi mundu, bai, rock and rolla esaten degunen ez, edo, ez, ja, baina gero hor adarrasko daude. Eta bai, horretan gare, ez da erreza izaten ari horregatik, ez, bi proiektuak momentuan pilpilean daude, orduan, oso komplikatua da. Ez, botoi horri sakatu, ez, oain nago modu gari maldan bera, oain nago modu ertzainak.
komplikatua, baino, bueno, baita ere, lehen esan dizuan, aipatu dana, ez? Ofizioak importantzia nagusia du, zentzu hortan, ez? Eta horrek laguntzen digu pila bat, ze ja, bueno, ba, errezten digu pila bat lan hori egiterakoan. 2019an osatu genduen programarekin, garbi geratu zitzaigun, horrek behar zula nolabaiteko gindatxo bat, ez? Eta ginda hori argien un momentu hartan Josu eta biok Gasteizen edo Gasteizko kontzertu batekin egin algen nula. 2019an bezala asmo berriak ere ziren Txampi Bingen dakike gurekin izatea. Ez? Eta, bueno, oraingoan aukera izan dugu Txampi eta Bingen gurekin izateko. Eta nik uste horrek ematen diola, gorpuzten dula nolabait, ez, ertzainaren liburu potol hori edo ertain hori edo danako hori, ez, isteko. Ez. Eta nik uste, bueno, ba, hau sortu zen modu zirkustantzial batean, ez zegoen programatua ertzainak berriro zuzenea ekartzea, ertzaina proiektu bezala hilda zegoen, ja, aspalditik, ez, baina, bueno, zirkustantzialki gauz batzuk gertatu ziren, eta horre bultzatu gindun bueno, gauz berezi bat egiteko, gehien bat despedida bat. 40 urte ertzainak sortu zela, 27 bakarkako bidean, eta oraindik orain, musikaz gozatzen eta musikaz bidea egiten. Bai, nik ere hori izango nuke. Bai, bai, bueno, musikan gustoa sentitzen naiz. Eta orain diskonekin ere, eta ez bakarrik diskoarekin. Nik uste Euskal Herri oso txikia dela, baino erronkak ugarian dirala. Eta horretan gare, aber kapazagean, baino bai oso indartsu sentitzen izan zu horretan, ez daukat, ez daukat hor bildurrik. Ba da, urrengo urratxen zai, oraingoz, gozatuko dugu zure zuzeneko diskonekin, Gari eta Maldan Beran, zuzenean 2022, Ertzainaken itzulera puntual honekin, amaiera emateko musika bide importante bati, nola ez esan. Eta bitartean, ba, gertokietan ikusiko gara, mi esker Gari. Zuri, mi esker Koldo.